Finanzia bizia ditzen dut, lehenengo eta gero ditzen dut, buelta bat, edo bi, edo iru, edo, ja, oin, jorua eta gitzia. Baina, egun nire egun. Ni amala urte bat eta zaitxuan, pioia zen ditzen lehenengo ibarren, aira durez. Da, antikan, han urte terdi inaban, da, junitzen horrea nea. Horrea, han inaban beste urte terdi. Da, gero, ziman nintzuan beste bi urte. Eta zin batik joan izan jarbera, eta jarbera nintzuan behatzi urte. Felix, ose izen baldin bada, ekin zaila da. Ekin, bai berak eta bai inguruko jentia. Zer bai bururatzen bazai hori, otertzen bajako egin beharren bat, ero zer pistaen bat topatzen badu, ja, martxan jartzen du berak. Lehenengo bera implikatzen da. Eta gero ja, pues, behar izaten ditu bera betik esan du, bera bakarrik, inoiz ez zuela ezer egingo, betik eki izan duela laguntzaile onak. Jarben lanean ari inala, nobel burua egin, azen izan, beste egin taiarri pitzak azmua, baina diru asko bila zan. Da, diru egitzen orduan, da, egun gotan, barixako gezan, irutziko zazpietan, eskua erbitzen zagoela, zan zen batek, hamek olea erbitzen dut, hamen miloia, kinilia, edo kinilia ez, bai kinilia, hamen miloia, zan zen, zain godi honekin, aizkutsi erratzen da, ni zen, taiarra bini, da gunean zapatu lanea eta zanion karbero, ez da zetan egon kinilean zain. Bakoitza dira bizkati bini, da bine egitea dira da, aizara aingo dugu eritza. Hasi egin izkita da, konbentzioen doa nahura. Da gero beste bat, gero beste bat, gero beste bat. Oso ekintzaile zaiatua gainera. Oin, beti euskara aurretik jartza. Hori danen aurretik euskara jartzen du. Adibidez, da noa eta sortu zuenian ere. Ni lege eskariak eta lanak euskia zitzen joan. Dorduan, izinak bideo izin da, iztegi ondizetan ibiltzen izan, izinak galtatu bideo izin da, zein laban nautzako iztegi txo bat hain. Eta nik euskia eskaitzen joan, tartu guztiak egiten joan nik euskia. Inoiz, zara osara bai inoiz, baina egitzen, txorpresta gertzen zean. Irurok eta bizan sortu zen ikastolea, eta nik uste dut bere proiektu kutsuna ikastola izan zala. Eta Elgoi Barku Izarra sortu zen urte bete berandu hau ikastola hori babesteko eta ikastola indartzeko. Gero etorri zean dantza eskola, txistu eskola, hau bisa bazarxa eta gainontzeko proiektu guztiak. Baina esango nuke eta hori berak esan beharko dugu Felixen proiektu kutsuna ikastola izan dela, Elgoi Barku ikastola izan dela. Asko kostau jakoen hori martxan jartzia, oso egoera, lehen esan duzuna oso egoera txarretan, eta badakitxe Elgoi Barku ikastolea sortziaz aparte, inguruko herrietara ere jutezala herri horietan ikastolak sortzeko bere onena eskaintzera. Ba, beti egunen okurrean ikastolea egin. Lokal bat eroztia pentsamen duan. Pentsamen duan neuk, eta beste komezitzen da, ez euken dira, txau txigri ere, da jardundian komezitzen izuen da, haze ginen bila eta sistemak, da bonua bidez egin duan, bonua saldu, da bonua egin, egin egin duan lokala. Gero lokala, beri gau eskolarako. Nola lokala gandukan, egun ez aprobez ez zepitzen duen gero. Da pin duen handain joa, handain joitziar, egun ez umiak egin ikastola bezala. Iru gorta bikian hasi ginen. Eta antxe, burutzen, baten etxera lagunan eba, eta haren esan ziar. Ziar, alta hor, bensauta gaudu eta, nire bezan nio gainera. Baina, josten ere bio, josten egin gozu. Baina, zeuzara lehenengo, esan ziren berak olaxe. Eta zer da, baba, ikastolia zabaldu bia da. Eta zeurrekin pentsaude, eh? Aziera beti dira gogorrak, ezta? Eta ikastolako aziera ere oso gogorra izan zen. Eta berak kontatzen du, hori ez dauka ez kontatzeko, Luis Mari Iriondo eta berak zelako bilerak itzen zituzten, bilera atara. Lehenengo lanbreta bat, celebre bat, berak zeukan lanbreta bat, eta gero 600 bat uste Luis Mari nazala. Eta hori zitzaidan dezantzian, ba, jendia bia zaola lanerako. Zela, Elgoi Barku Izarrak bazkideen diru haman bia zen, claro, lokalak eta ikarakasliak eta ikastolia mantenitzeko, bia zela kuota kobratzaile bat, koordinatzeko kalez-kalez kobratzaileak eta hori. Eta bera nik lartuko naman lan hori. Nik, nena kongoa hondirek, baina Felix zela da hainke mentzu, hain, ez dakiz, ba, zuhitzun kamelau zian, ezkari ez da, ez zetzez aterik, kanbia daukan hori euskarazko zaletra zuena, ez da? Bueno, nik pozik ibili nintzen orduan, nik eukioten azertu ondena da, laguna bilatzen.
laguna bila dutxute honek. Batez ere euskaltegian eta ekan ba, korrikaren bide ezagutu dugu, eta beti pre laguntzeko, parte hartzeko. Hamasei aldiz eruen dutela testigua, da hor batean esatzen da. Deno dakigu, gaur egun esate baterako Aek Euskaltegian badakigu korrikak ba, mundu guztiak parte hartu nahi izaten duela, inork ez du nahi kanpo gelditzu. Baina urte batzuetan ba, esen horrela izan, eta hori pasatu dugunok ba, bueno, pues eskertzen genuen, ez da? Bai, egun 2006-2007an hasi ginen bizkate memoria historikoen asunto honekin, eta orduan ba aginekin ba hori, bera hori landuta sakala eta ja txosten batzuk eta bazeuden baita ere Arantzadikin eta hola. Eta orduan ba bueno, gu hasi ginen ja batera inbia ziela eta orduan hirurok hasi ginen bizka bat ba elkartean. Kriston laguntza eman digula, hemen fosak eta identifikatu zitula inorrek ez zituen iten, inun, pentsatzen nik, bera izango zen hola lehengo eta igua bere izango zen, pakokin batera, eta asko eskertze gula. Bere kemena ez, lanerako gogo hori, eta benga, azte bat, eta beste bat, eta beste bat, eta benga, goin, hau inbia dugu, eta inbestia inbia dugu, eta zeitzik ez era jungo honen gana, eta zeitzik ez dugu bitxen, eta bai, oso, hortan hori, akullulan hori eskertzen digu baita ere, bai. Bai, merezido. Euskeragatik lan asko inde balak. Asko. Loli ez dakit, nik ez dut aipatu behintzat oin arte Loli, Felixen Andria, baina bueno, pentsatzen dut berak ere badaukala Felixen ez dakit, jardunian edo bizitzan izango zuela pixu galanta, ez da? Orduan ba, bueno, Loli ere, bueno, pues rekonozimentu bat edo ez dakit nola esan, ez? Bai, berak esaten duen morroia izan zela, baina bestiekin egon da gero badakigu Felix arima eta motorra izan zela. Bakarrik ezin da olako dinamika da martxan jarri, bakarrik ezin jako olako dinamika bati eutzi, baina olako herri dinamika batek bila deu buru bat, bila deu motor bat, eta jakin dugu Felix bera izan zala arima eta motorra. Bueno, gauza txik izan da baina, gauza ondire ez da, gauza izan txik izan da.